une honetan bereziki euskera eta digitalizazioarekin egiten duen saioa oso interesantea da. Guztiz klabea gerora begira, euskerak espazio hori irabazi behar du. Gu euskeraz bizi gara, euskeraz lan egiten dugu, baina orain beste lehia bat ere badaukagu, gaztengana iristea. Zer egin dezakegu guk gazteeri ere benetan erakargarri gertatzeko guk erabiltzen dugun hizkuntza, ezta? Eta hortan burruka handia daukagu. Eta hori da nire ahaleginetako bat egunero. Bueno, nire eta Azkue Fundazioaren ere bai. Esan daiteke bizitzako arlo guztietan euskeraz bizi nazela, bai etxean, familiagaz, bai lagunegaz, lanean bebai, Azkue Fundazioak garatzen dituen proiektuen arira, badago bat guk parte hartu genduna, dala banden lehia. Eta da euskal musika taldeen arteko txapelketa bat, eta hori euskara sustatzeko helburua daukana. Eta bueno, nik uste dut oso proiektu interesgarria dela, ze azkenean dago gaztei zuzenduta, gazta gara etorkizuna, orduen oso proiektu politia izan da. Azkuek estrategikotzat edo jotzen duen esparrua, azken batean teknologia berriak gaur egun dira oso importanteak gizartean. Eta hortxe dabil fundazioa batez ere eragiten. Euskaraz pentsatzen badugu eta euskaraz bizi bagara, baze gaitik ez dugu abestuko gure hizkuntza, ez? Azkue Fundazioaren helburua, euskara, teknologia berrien bitartez zabaltzea da. Eta batez be, gazte eta nerabeei zuzentzen gara.